Emakumeen eta gizonen berdintasunerako legearen ebaluazioaren emaitzen aurkezpen honek barnean hartzen ditu landutako gaiei dagozkien artikuluak, bilakaera datuak eta ebaluazio prozesuetan zehar parte hartzaileek adierazi dituzten iritziak eta gogoetak. Berdintasunerako planak. Eusko Jaurlaritzak legealdi bakoitzean berdintasunerako plana onar dezala ezartzen du legeak. Eta hau betetzeko, Eusko Jaurlaritzako departamentu bakoitzak, foru aldundiek eta udalek haien berezko planak egin dezatela ezartzen du ere. Eusko Jaurlaritzaren 10 departamentuek, 3 foru aldundiek eta 118 udalek berdintasunerako planak dituzte. Planak dituzten udal kopurua gradualki handituz joan da. 2005an 29 baziren ere, 2014an 118 izatera pasatu dira. Hau da, Euskal Autonomia Erkidegoko udalen 147. Legearen ebaluazioetan jasotako iritziak anitzak dira. Legeak berdintasunerako planen garapena sustatu duela uste da. Politika publikoen zentralitatea oraindik ardatz hartu espadu ere. Berdintasun unitateak. Legeak adierazten duenez, autonomia administrazioko departamentu guztiek eta haren erakunde autonomoek eta baita foru eta toki administrazioek ere, berdintasun unitatea izango dute gutxienez. Todos los departamentos de la Administración General cuentan con unidades de igualdad, así como 4 órganos autónomos. Emakunde cuenta con una plantilla de 35 personas. Las 3 diputaciones cuentan con unidades de igualdad, así como 109 ayuntamientos. Egindako ebaluazioetan, unitateak berdintasuna sustatzeko funtsezkoak direla argi agertu da partaideen iritzietan. Baita aipatu denez, unitate hauen lana oztopatzen duen kontratu behinbeinokotasun handia eta murriztutako lanaldiak daude baita. Parte hartzea. Zer dio legeak parte hartzeari buruz? Alde batetik, Eusko Legebiltzarreko eta Batzar Nagusietako hautagai zerrendetan 40% gutxienez emakumeak izango direla. Bestetik, Jaurlaritzan, bisexuek 40%ko ordezkaritza izango dutela gutxienez. Baita adierazten da, Euskal Herri Administrazioek sustatu behar dutela emakumeen eta gizonen presentzia orekatua, profesionalen, enpresen, gizarte ekonomiaren, sindikatuen, politikaren, kulturaren eta bestelako arloetako elkarte eta erakundeen zuzendaritzako organoetan. Durante estos años de vigencia de la ley, se observa una evolución positiva en la presencia de mujeres en órganos de decisión, tanto del Parlamento Vasco, Gobierno Vasco, Juntas Generales, Diputaciones Forales y Alcaldías. Desde un colectivo feminista autónomo, apuntan que en los últimos 15-20 años se ha incrementado la participación, tanto en cargos de administración pública como en cargos políticos o en asociacionismo. Y un cargo político del Gobierno Vasco dice lo siguiente: esto ha traído que haya más representantes políticas y llegar a una proporción bastante igualitaria, pero esto no quiere decir que tengamos el mismo poder, el mismo protagonismo o el mismo reparto de tareas. Hezkuntza. Legearen 28. Artikuluak adierazten du, hezkuntza politika publikoek bultzatu beharreko hezkuntza ereduek, beti ere, helburu hauek izan behar dituztela. Sexuaren araberako estereotipoak eta rolak baztertuko dituen garapen integrala eskaintzea, bereizkeria mota oro baztertzea, eta generoak behartu gabeko orientazio akademiko eta profesionala bermatzea. Los datos reflejan todavía unas diferencias destacadas en los comportamientos de mujeres y hombres a la hora de decidirse por una u otra especialidad. Por ejemplo, en formación de grado, las mujeres se decantan sobre todo por educación infantil, lenguas modernas y gestión, enfermería o traducción e interpretación. En cambio, más del 80% del alumnado son hombres en ingeniería, en electrónica industrial, en marina, en ingeniería en innovación de procesos y productos, o Ingeniería en Electrónica Industrial y Automática. Destacar el Plan Director para la Coeducación y Prevención de la Violencia de Género aprobado por el Departamento de Educación para el periodo 2013-2014 y 2015-2016 y que se ha prorrogado un año más. Evaluazioan parte hartu dutenen artean, elkarte baten ordezkariak adierazi du ikusentzunezko komunikazioa, kazetaritza, hezkuntza, soziologia, zientza politika bezalako ikasketetan, gai hauei buruzko ikasgairik ez egotea sinestezina dela, hitzaldia eratzen eta balio eta errolak erreproduzitzen dituzten ikasketak diren heinean.
lana. Nola lantzen du legeak lanaren gaia? Euskal Herria administrazioek emakumeen eta gizonen aukera eta tratu berdintasuna erreala eta benetakoa izateko behar diren baldintzak sustatu behar dituzte. Hala lana lortzean, nola lan prestakuntza, sustapen, ordainketa eta kontratuen amaiera baldintzetan. Halaber, etxeko lanen balioa kontuan izango dute eta gizonek etxeko lanetan barne erantzukizunak arditzatela sustatuko dute. Los datos estadísticos no dejan lugar a la duda sobre la desigualdad existente en el trabajo. Por poner algunos ejemplos, el 85% de las personas que trabajan sin contrato son mujeres. De la población ocupada en la Comunidad Autónoma de Euskadi con jornada parcial, el 78% son mujeres. De las personas que solicitan excedencias por cuidado de hijas e hijos, el 93% son mujeres. Askotarikoak dira lanari buruz jasotako iritziak. Aholku batzordeko eta emakumeen elkarteko kide baten gogoeta nabarmentzen dugu. Gaur egun, emakume kopuru handiagoa laneratuta badago ere, jarduera tasa jaitsi da eta kontratazio baldintzek okerrera egin dute. Indarkeria. Askotarikoak dira emakumeen aurkako indarkeriari buruz legeak aurre ikusten dituen artikuluak. Horrela, adibide gisa, Euskal Herria administrazioek zera egin behar dutela adierazten da. Emakumeen aurkako indarkeriaren kontuetan ikerketa, sentsibilizazioa, prestakuntza, baliabideen eta programen ebaluazioa sustatu. Beharrezko neurriak jarri biktimei laguntza juridikoa, psikologikoa, harrera baliabideak eta larrialdietarako zerbitzuak, prestazio ekonomikoak, etxe bizitza, lan aukerak eta hezkuntza emateko. Erakunde arteko lankidetza akordioak sustatu, erantzuna koordinatua eta eraginkorra izan dadin. Se ha incrementado significativamente el número de victimizaciones. Concretamente, en 2015 han sido 5.097 las victimizaciones, la cifra más elevada de todo el periodo de vigencia de la ley. En el 76% de los casos, las victimizaciones respondían a actos de violencia ejercidos por la pareja o la expareja de las víctimas. En un 20%, la violencia tenía carácter intrafamiliar, y en el 5% restante se trató de delitos tipificados como violencia contra la libertad sexual, es decir, acoso, agresiones sexuales, etc. Indarkeriaren eremuan diharduten eragileek adierazten dute, laguntza ekonomikoak edo etxe bizitza eskuratzeko, ezinbestekoa dela epaisalaketa. Kasu batzuetan ordea, emakumea beldur delako edo pena arrazoiengatik ez da salaketarik ipintzen, eta ondorioz, baliabide horietatik baztertuta gelditzen dira. Baita, gaur egun harrera eta bizitoki baliabideak urriak dira adierazi dute ere profesional horiek, ez dela behar den zentro eta plaza kopuru edo kalitatea erdietsi.